Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur ekainak 10 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Iratxe Albarezekin egongo gara SK sindikatutik datorrena. SK sindikatuak ekainaren 7an ostirala biltzar nagusia ospatu zuten Durangon eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1873an Nafarroa Espainiaren parte izateari uzteaz mintzo zen liburuska bat azaldu zen, Gerra Karlista betean. Urte batzuk geroago, 1916an, emakumeen bakearen aldeko gurutzada abiatu zuten 100 emakumek Eskozian. Egun berean, baina 1949an, Franco hiltzeko anarkisten saiakerak huts egin zuen Bartzelonan. Eta bukatzeko, 1979an, Francis travestia hil zuen Errenterian kalez jantzitako polizia batek. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, Iruña erromatarra eta Iruña baskoia izeneko bisita gidatua egongo da Miguel Angel Asianen eskutik. Arratsaldeko 5etan izango da eta Diputazio Jauregitik abiatuko da. Iruñeko alde zaharrean zehar aurkitu daitezkeen erromatarren garaiko arrasto eta bitxikeriak ezagutzeko ibilaldia izango da. Aldi berean, baskoien arrastoak ere aztertuko dira. Irulegikoaren modura, Iruña ere baskoien asentamentua izan baitzen erromatarrak iritsi aurretik. Eta kaleetan zehar badira horien arrastoak. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan, Gari eta Maldanberaren kontzertua egongo da. Behin bizitzea izeneko lan berriaren aurkezpenarekin. Estudioko lan berri honetan, Garik dagokigun bizitzearen garrantzia aldarrikatuko du. Dagozkion hausnarketa eta autokritikekin, kide garen komunitatearen parte aktibo izatearekin eta maitasuna ematearekin besteak beste. Beste alde batetik, Arrosariako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:30 irakurle taldeak Kiotxi Katayamaren maitasunezko oihua munduaren erdian liburua izanen du mintzagai. Jarduera haizegoat euskara taldeari esker eginda. Ostiralean, egun motelak kolektiboak 2. jaialdia antolatu du Iruñeko Aintzina tabernan. Borla, Sex Tab, Beta Maximo dira arituko diren taldeak, eta ondotik DJ Señora eta Landa-Landan. Arratsaldeko 8etatik aurrera izanen da eta sarrerak momentuan bertan 5 euroan eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, PPek 22 eserlekurekin irabazi ditu Europako hauteskundeak eta PSOEk 20 eserlekurekin mantendu eginda. Sozialistek baino 4 puntu gehiago lortu ditu. Vox 3. indarra da berriro. Eskuindarrek botoen 48% lortu dituzte. Sumarren proiektuak porrot egin du. EH Bildu lehen indarra da EAen eta PST garaile Katalunian. PSN Nafarroako alderdi popularrari gailendu zaio. UPN ez egoteak mesede egiten diolako. Ultraeskuinak gora egin du, baina berdeak, popularrak, sozialdemokratak eta liberalak itun handi baten alde agertu dira. Beheko berrietan, alde batetik, Osasunak Gironaren 6 milioiko eskaintza baztertu du Aimar Orozengatik. Beste alde batetik, Sergio Fernández Nafarra 400 esiko finalaren bila lehiatuko da gaur. Jarraian, kaparraren gorakadak hirukoiztu egin ditu lime gaixotasunaren kasuak Nafarroan. Bukatzeko, Ibarrolaren bulego polemikoaren obrak bere agintaldian enkargatu ziren. Diario de Navarraren titular nagusian, PP nagusitu da Europako hauteskundeetan eta PSOEk eutsi egin dio pultsuari. Eskuin muturra igo da, Voxek gora egin du eta Albize sartu da.
Nafarroan, PSOE lehen indar gisa berretsi da, PP oso gertu duela, EH Bildu hirugarrena da eta Vox laugarrena. Europan ultraeskuindarren gorakadak ez du eragotziko gehiengo europazalea, popularrekin eta sozialistekin. Argazki nagusian, Alcarazek musu eman dio mosketarien kopari, Roland Garroseko irabazle gisa. Titularrean, Alcarazek loria musukatzen du. Murtziarrak bere gainditu eta Roland Garros irabazi du. Beheko berrian, Gironak Aimar Oroz nahi du eta Osasunak 6 milioiko eskaintza baztertu du. Gara egunkariaren titular nagusian, PSE-PSN-ren garaipena, EH Bilduren beste jauzi kualitatibo bat eta EAJaren kolpea. Pedro Sánchezen alderdia lehen indarra da Hego Euskal Herrian eta koalizio subiranista gaientzen da EAen. Le Penek irabazi du Lapurdin, Nafarroa Beheran eta Zuberoan. Argazki nagusian, Bakartxo Ruiz, Fernando Barrena eta Arnaldo Otegi besteak beste EH Bilduren agerraldian. Ezkerreko berrian, Macronek bozetara deitu du, Le Penek irabazi eta gero. Beheko berrian, Europako Parlamentu berria are gehiago eskoratzen da eskuinerantz. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, bihar ezagutaraziko dute Sanferminetako txupinazoa nork jaurtiko duen. Atzo izan zuten iruindarrek azken aukera botoa emateko. Amudisna, Duguna Dantza taldea, Hermanos Fraile Gaitariak, San Juan de Dios Ospitalea eta Nafarroko Pilota Federazioaren artean egonen da erabakia hartua. Eskuineko berrietan, alde batetik, pobretutako emakumeen errealitatea parlamentura. Nafarroako parlamentuan izanen da gaur pobreziaren eta bazterketaren kontrako sarea. Eurekin batera, pobrezian bizi diren emakumeak joanen dira legebiltzarrera. Euren bizimoduaren berri emain nahi diete parlamentariei lehen pertsonan. Beste alde batetik, euskararen estatus juridiko desberdinetatik tiraka. Udako Euskal Unibertsitateak denboraldiko 52. ikastaroi hasiera eman die Iruñean. Euskararen egoera juridikoaz mintzatu dira juristak. Gero, analisia beste ikuspuntuetatik ere analizatu dute. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, giro freskoa izango dugu hodei ugariekin. Oso hodeitsu egongo da, ipar partean bereziki. Hodei trinkoekin eta euria egingo du. Orokorrean euri txikia eta noizbehinka. Hegoaldean zailagoa izango da euria egitea eta hodeitza saretuago egongo da, bereziki arratsaldean. Iparraldeko haizea ibiliko da, tarteka bizi xamar, eta temperatura maksimoak 15 eta 18 gradu artekoak izango dira. Asteartean bide beretik jarraituko du eguraldiak. Zerua hodeitsu egongo da, batez ere ipar partean, eta tarteka euri pixka bat egingo du. Hegoaldean, berriz, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta ateri eutsiko dio. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, eta kostaldean eta Ebro ibarrean biziago ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez, maksimoak 20 graduren azpitik geratuko dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara oraingoan Iratxe Albarazekin gaude ESK sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, ekainaren 7an biltzar nagusia ospatu zenuten Durangon, ezta? Bai. Eta, bueno, zer moduz zen? Bueno, orain pixka tajearekin ostiralean izan zen, eta, bueno, orokorrean oso pozik, ez? Biltzar hauek egia da baitare nola bete balantza egiteko balio digutela, baina ezin dugu ahaztu ere ospakizun eguna dela eta elkargunea ere badela sindikatuarentzat eta gauzak ongi atera ziren, espero genuen bezala eta oso pozik eta ja lanean hasteko gogoekin. Eta bueno, biltzarrarekin sartu baino lehen, goazen hitz egitera pixka bat sindikatuaren inguruan. Eta bueno, noiz sortu zen sindikatua? Bai, bueno, esekaren zorrera jakitea pixkat nahasia da, ze
hasiera batean sindikatu bezala berez eta aktak dioten moduan, datorren urtean 40 urte ospatuko ditugu, baina egia da lehendik ere bazegoela gure sindikalgintza hori egiteko moduak direla ere lan zentroetan, ez? Eta horre ere izate ditugu gure afiliatuen artean tirabirak 40 urte edo gehiago ziren, egia da oso sindikatu berezia dela bere antolakuntzan ere, eta hasiera horretan horrela izan zen ere, eta saia da kokatzea hori ez, abia puntu hori, baina ofizialki duela 40 urte sortu. Eta ze behar asetzeko sortu zen? Batez ere hori ez, momentu horretan langileriak zeukan egoerari aurre egiteko, zeuden sindikatuak gehienak gure jendea, ez, bazetorren ezker sindikaletik eta behar zuten antolakuntza eredu ezberdina, ez? Ezberdina edo ezberdina izango nuke. Eta hori, langileen beharrei erantzuna emateko modu kolektiboan, hori izan dela beti gure identitaterik nagusiena edo seinalerik handiena, kolektiboan planteatzen ditugula gauzak, asanbladen bidez, eta egia da oso zentzu horretan zaila da gaur egun modu horizontalean antolatzea, ez? Gaur egun oso ezberdinak direlako gauzak, baina saiatzen gara hori nolabait mantentzen eta hasiera horretan horrela izaten zen, modu horizontalean eta independentean antolatzen ziren lan zentroetan eta gero sindikatuaren barruan. Eta ze baliorekin sortu zen sindikatua? Horrekin, ez da dute, nolabait, langileen beharrei aurre egiteko nahi horrekin eta argin horrekin, eta antolatze modu horretan vertikalitik horretatik ihes egina eta nolabait era kolektiboan gauzak erabakitzeko, eta langileen beharrei erantzunak emateko. Eta gaur egun esango zenuke balioak berdinak direla? Nik uste dut orokorrean bai, ez? Horre gure kongresuan aipatzen genuen gure DNA zein zenez, eta hortik egia da oso errotuta gaudela antolatzeko eta funtzionatzeko modu horretara, gauzak aldatu dira, ala beharrez ez, denborak ere aldatzen dira, eta gauza asko gertatzen dira 40 urtetan, baina bai saiatzen garela hori nolabait mantentzen eta gure antolakuntza modu hori aldenean behintzat mantentzen, ez? Egia da, orain gauzak ezberdinak direla, konpromiso gehiago ditugula, badaudela erabaki batzuk berehala hartu behar direnak eta zaila dela, ez? Asanbladen bidez edo modu horren kolektiboan erabakiak hartzea, baina funtzean saiatzen gara nortasun hori mantentzen, ez? Eta gero ere, beti langile klasearen interesak sindikatuaren interesaren aurretik jartzen, eta hori askotan saia izaten da, baina saiatzen gara. Eta helburuen aldetik esango zenuke hasierakoak oraingo berdinak direla? Bai, funtzean bai, egia da aurreratu dugula pilo bat 40 urte hauetan, ez eta batzutan ez dirudi esan gizarte moduan eta jendarteak aurrera egin duela, eta gu beti sindikalgintzan egin dugu ezkerraldetik sindikalgintza guretzako antikapitalismoa, feminismoa, ekologismoa izan dira gure ardatz nagusiak. Egia da, bai ekologismoan, bai feminismoan ere aurrera pauso handiak eta nabarmenak eman ditugula. Duela 40 urteko sindikalistak ez ziren gaur egun gaudenak, baina egia da horretan baita ere aurreratu egin dugula eta feminismoan adibidez nik uste dute urrats inportanteak eman ditugula. Eta beste aspekturen batean bilakaera egon da baita ere? Antolakuntza ereduan egia da lehen askoz asanblearioak ginela, hori pizkanaka galtzen doa, zaila mantentzea, eta gero ere, aldaketa nabarmenak izan ditugu,
lan mundua ere asko aldatu delako, ez? Lehengo langileriak nola ze nolako industrietan lan egiten zuten, ez da gaur egun daukagun panorama, ez? Oso ezberdina da, ez? Lehengo fabrika handi horiek, hainbeste langileekin, non errezagoa zen ere elkargune bat topatzea, ez da gaur egun daukagun lan merkatua, ez? Gaur egungo lan merkatua oso ezberdina da, prekarizazioa handiagoa dago, ordu gutxi lan egiten du jende askok, modu isolatuan atomizazio hori gertatu egin da, uberizazioa, testu ingurua ere ezberdina dela eta testu inguru horrek behartzen gaitu sindikatuei eta esekari baita ere noski aldaketak egitera, ez? Da orduan agian zailagoa da zentzu horretan gure nortasun hori mantentzea, ez? Eta agian lehen elkargunea lantokia baldin bazen, orain igual elkargunea gehiago sindikatua da lantokia baino, ez? Baina bueno, gure oinarri hori saiatzen gara mantentzen. Eta afiliatuen aldetik aldaketa nabaritu duzue? Afiliatuen aldetik SK sindikatua nahiko berezi izan denez hasieratik, gure hasieretan ere afiliaturik ez genituen, esan dut horretan ere, batzuk afiliazioen aldekoak ziren, kuota ordaintzaren aldekoak, beste batzuk ez, orduan egia da sortu zenetik hor gorakada handia nabarmendu dugula eta izan dugula, eta orain 7.000 afiliatu inguru gara, 7.000 baino gehiago, eta horretan ere aldaketak egon dira baita ere genero ikuspuntutik, ez? Lehenengo orain ospatu dugun kongresuan, lehenengo aldiz emakumezkoak, gizonezkoak, baino pixkat gehiago dira afiliazio mailan. Gero egia da ordezkaritzari begira ez dela hori ez ladatzen, ordezkari gehiago ditu gizonezkoak, emakumezkoak baino, nahiz eta sindikatuan emakumezko gehiago izan, ez? Horri da gure erronka horietako bat, ez? Eta aipatu duzun aldaketaren harira, nola aldatu da horren ondorio zuen lan egiteko modua? Nik uste dut orain agian lan egiten dugula gehiago egoitzetatik agian, ez? Lantokietan baino, ez? Lantoki handi horiek desagertzeak nolabait behartzen zaitu ere zuri beste modu batean lan egitera eta afiliatuekin eta langileekin beste harreman mota bat izatera, ez? Eta agian orain hori ez da horren besteko mugimendurik lantokietan, lantoki handi horiek desagertu direnean, ez? Baina horretan bat ez ikuste. Eta, biltzar nagusira bueltatuta, esan dugun bezala, ekainaren 7an izan zen, ostiralean, ezta? Durangon. Eta, zenbatetan behin egiten da hau? Normalean, 4-5 urtetan behin, horre ere batzutan ere luzatu egin da, horrekoan 6 urte eta gero egin genuen, gure antolakuntzan ere aldaketak izan zirelako eta horretarako prozesu luze bat izan behar genuelako eta orduan pixkat luzatu egin zen alde hori, baina normalean 5 urtetan behin izaten dugu kongresua, guk asamblada esaten diogu, baina berez kongresu bat. Eta zergatik usten duzu hainbeste denbora? Normalean, bai gurean, bai besteen kongresuetan, zuzendaritza talde berria ateratzen denean, edo saiatzen gara ateratzen, eta egia da behar dugula ere, nolabait epe bat, pixkat gauzak bere moduan jartzeko, eta gero ere asambladak behar dutelako prestatzeko denbora luzea eta horrek esan nahi du ere sindikatua ez da inoiz gelditzen, baina egia da gauza batzuk utzi behar direla alde batean edo eta nik uste dut normalean gehienok
bost urteko epea hartzen dugula kongresuak egiteko, eta hori izaten da normalean media. Eta hauek hasieratik ospatzen dira, edo gero hasi zineten ospatzen? Bai, sortu zenetik hasi ziren ospatzen, batez ere hori ez, zuzendaritza izendatzeko, eta egia da gure zuzendaritza oso ezberdina dela beste sindikatuekin konparatuz, agian lotura gehiago edo gehiago ezberdintasun gehiago ditugu Estela sindikatuarekin adibidez, haiek ere guk ez daukagu idazkari nagusi bat, talde bat gara. Gure idazkaritza berez batzorde nazionala izaten da, eta zuzendaritza lan egunerokotasuna eramaten dugunok izaten da koordinadora batez, eta talen koordinadora hori askoz handiagoa zen, orain 5 bakarrik gara, baina egia da oso lehen esan dizut bezala bai langileak antolatzeko orduan, baita ere gu zuzendaritzari aurre egiteak orduan oso modu kolektiboan lan egiten saiatzen garela, ez? Eta horrela egiten dugu. Eta azaldu dezakezu sakonki zer egiten da Biltzar Nagusietan? Batez ere egiten duguna izaten da azken urteen errepasua, balantze txostenak aurkeztu, bai afiliazioari dagokionez, ordezkaritza, diru kontuak, pixkat da bueltatzea jendeari, edo erantzutea jendeari zer egon garen egiten aurreko 5 urteetan, edo aurreko 4 edo aurreko 6etan, zer egon garen egiten. Egia da guk 3 hilabetero egiten dugula batzorde nazionalak, eta hor ere egunerokotasun horren neurria badutela, baina nolabait da aurkeztea jende guztiaren artean eta afiliatu guztien artean egindako lana, eta horretaz aparte planteamendu berriak baldin badaude ponentziaren bidez, bai ideologikoak edo antolakuntza mailakoak, honetan bezala, aurkeztea, babesa eskatzea ere gure afiliazioari, eta normalean zuzendaritza berria aukeratzea. Eta aurtengoan ze gai landu dira? Egia da ja 2 kongresuetatik ona ideologikoki ez direla aldaketa sakonik egon, nolabait sakondu egin dugu gure ildoetatik, bai lehen aipatutako ekosozialismoaren inguruan, feminismoaren inguruan, eta egia da aurten kapitulo berezi bat egon dela fiskalitatearen inguruan, baina ideologikoki ez dugula aldaketarik edo aldaketa nabarmenik izan, eta batez ere kongresu honetan egin duguna izan da antolakuntza lehen aurreko asanbladan, antolakuntza ereduan sindikatu barne aldaketak egon ziren, organo batzuk aldatu egin ziren, eta bai 5 urte hauetan ikusi dugula zenbait gabezi sortarazten zituela planteatutako eredu hori, eta hobekuntzak planteatzea, eta aurrera atera dira, eta espero dugu honekin gure planteamendu hori, duela 5 urte egin genuen planteamendu horrek gaitasuna izatea sindikatua aurrera ateratzeko. Orduan modu orokorrean balorazio positiboa izan da? Bai, oso positiboa, pozik gaude, egia da ez dela batez ere antolakuntza eredu ezberdinak planteatzen direnean, ez dela erraza, baina uste dut lortu dugula horre bidea eta elkar ulertzea, eta bai pozik eta esan bezala hasieran gogoekin aurrera jarraitzeko. Aipatzen duzue Biltzar Nagusia organo gorena dela, zer esan nahi du honek? Biltzar Nagusiak da kapazitate gehien daukana erabakiak hartzeko. Gure antolatzeko moduan, bai atal sindikalen bidez, delegatuen asanbladen bidez, herri batzorden bidez, eta
eta koordinadora eren bidez antolatzen garea egunerokotasun horretan. Biltzar nagusien artean existitzen da batzorde nazional bat, non atal sindikal nabarmenak parte hartzen duten, delegatuak eta herri batzorretan parte hartzen duten pertsonak parte hartzen dutela ere. Eta hori izaten da biltzarren arteko erabaki guneak, ez? Baina berez biltzarra da botere gehien daukana, ez? Halako biltzar bat egitea 2 hilabetero edo urtero oso zaila da, ez? Pertsona baino gehiago egon ginela biltzar horretan, orduan horren beste jende mugitzea, ez? Egunerokotasuneko erabakiak hartzeko zaila da, ez? Baina erabaki importantenak, bai ideologikoki antolakuntza ereduari dagokionez eta biltzar horietan egiten dira. Eta bereziziko garrantzia duen erabaki bat hartzeko, itxaron behar da biltzar nagusira arte edo egin daiteke aurretik? Ez, egin ezakegu aurretik, ez? Batzorde nazionalen bidez, eta zerbait oso berezia zaigula inoiz gertatu, baina oso berezia izaten baldin bada, orduan egin daiteke modu hori ez, beste biltzar bat, naiz eta 5 urte ez pasatu, beste biltzar bat deitu ez, baina normalean horretarako daukagu batzorde nazionala, erabaki oso garrantzitsuak diren erabaki horiek, ez dakite greba orokor bat edo halako erabakiak ez funtsezkoak dienak eta tal sindikalek hartu ezin dituztenak edo koordinadora berak hartu ezin dituenak, ez? Horretako ditugu batzar nazionalak 2-3 hilabetero ospatzen direnak, pixkat txikiagoak biltzarra baino, baina hori izaten da normalean, guretzako hori da sindikatuaren idazkaritza, nolabait esateko. Eta biltzar honetan ez zineten bakarrik egon, ezta? Beste sindikatu batzuekin egon zineten, eta zeintzuk dira horiek, zergatik gonbidatu zenituzten? Bai, guk normalean gure biltzarretara ez ditugu beste sindikatu batzuk egiten duten bezala, guk ez ditugu inoiz alderdi politikoak gonbidatzen, adibidez. Baina bai gonbidatzen dugula beti, bai sindikatuak eta baita eragile sozialak. Sindikatuak normalean, bai gurekin lanean aritzen diren horiek gonbidatzen ditugu, eguneroko lan horretan ibiltzen direnak, ez mu puntualean. Euskal Herri mailan, Steilas sindikatua gonbidatu egon zen, Steilasekin daukagun harremana beti esaten dugu, ez, ahizpak garela, zentzu horretan eta guretzako da gure sindikatu ahizpa eta lana elkarrekin egiten dugu urte guztian zehar eta oso harreman estua daukagu eta gero ELA, LAB, CGT eta CNT ere gonbidatuak egon ziren, bat sindikatuak batez ere depende ze herrialdean ospatzen dugun, agian harreman gehiago daukazu batekin edo bestekin, eta gero estatu mailan ere gu baditugu sindikatu batzuk zeintzuekin lan egiten dugun egunerokotasunean edo behintzat saiatzen gara, ez, ezkerraldeko sindikatu horiekin lanean ibiltzen, bere garaian duintasun martzak haiekin egin genituen, zatekin ezin izan zela etorri, baina zat, Kataluniako jak, intersindikal Valentziarra, Aragoiko KUT, guretzako estatu mailan ere erreferentziatasun hori daukaten sindikatuak eta elkar ulertze hori dauen sindikatuekin. Eta ja, bukatzeko, zeintzuk esango zenituzke direla sindikatuaren erronkak oraintxe bertan? Momentu honetan, guretzako erronka nagusiak alde batetik adostutako antolakuntza aldaketa horiek aurrera eramatea eta ongi eramatea, baina bestetik ere ikusitak zeintzu dien datuak eta jarraitzea izan dugun gorakada
horrekin eta sakontzea asko gehiago bai feminismoan, bai sindikatuari begira ere, ze batzutan sindikatuetatik hitz egiten dugunean feminismoari buruz beti kanpora begira egiten dugu, gu barrura begira egin nahi dugu, eta sindikatu feminista bat lortzea, gure erronkarik nagusiena, buelta ematea, ez? Hor dauen aldeari nola afiliatu gehienak emakumezkoak izan da, nola ordezkari gehienak ere gizonezkoak diren, horri buelta ematea eta sakontzen jarraitzea transizio ekosozialista horretan eta guretzako garrantzizkoak diren borroka horietan sakontzen jarraitzea eta baita ere orain arte eta hori historikoki esekak mantendu izan duen zerbait da, eragile sozialekin elkarlanean jarraitzea. Iratxe primeran eta mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Ondo segi, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Genozidioa stop. Leheneko batez ere guztioi pazientzia eta lasaitasuna eskatzen ditugu. Eta mila esker etortzeagatik. En la que nuestro silencio sea el grito más grande para lanzar a toda Europa. Genozidioa stop. Bi esker etortzeagatik, bengo sektoreko jendia mesedez hartu zuen lekua, toma su espacio en el primer sector. Lehenko gauza, eskatuko dizuegu behin zuen sektorean zaudetela, ezer que ese grito silencioso llegue a toda Europa y que de una vez por todas hagamos realidad esto del genocidio. Honekin, azken finean, bombardaketa bat irudikatu nahi dugu. Genocidio. Y lo que queremos es que vosotras y vosotros nos ayudéis precisamente a hacer ese vídeo. Gauza bat baita ere aurreratuko dizuet, seinal bat izanen da, nolabait ere grabatzen hasteko, eta erabiliz, mesedez, espazio osoa erabiliz, irudikatu nahi duguna da, dana pertsonez
esperando a que vaya llegando el resto de las y de los participantes. Arratsaldeon guztioi, mila esker etortzeagatik. Gaur ikaragarrizko e intentamos hacer ocupar cuanto más espacio sea posible. Mesedez, ez izan beldurrik erdian esertzeko, ¿vale? Y que seáis vosotras y vosotros con vuestros cuerpos quienes podáis lanzar ese grito mediante ese vídeo, ¿de acuerdo? Sobre todo que llegue a toda Europa para decir genozidioa stop. Jende gehiago, mila esker, jende pilo bat behar dugu, halako bat, nolabait ere Europa osora bidaltzeko, esateko, genozidioa, stop. Mesedez okupatu ahalik eta espazio gehien, gero egon beharko zarete etzanda. Por favor. Guztioi, arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Buenas tardes, bienvenidas. Así como ahora ya spoilerrekin, vamos a empezar con los spoilers. Eta zer gertatuko da nolabait ere lasai hartu zuen lekua, eta begiak itxi, mesedez mobilak gorde, zebetiten tentazioa badago, hau grabatzeko, baina guk grabatzeko. Ponernos en posición tranquilamente a esperar a que podamos grabar ese plano. No os preocupéis y luego ya lo participaremos con ustedes, ¿vale? Vale. Pues dejamos aquí un sitio para después. Vais a conseguir. Luego nos ayudamos entre unas lluvia dugu esaten. Genozidioa stop. Mila esker etortzeagatik, ongi etorriak, bienvenidas y bienvenidos. Y hoy vamos a lanzar un grito potentísimo, un grito que no solamente lo estamos preparando aquí, sino que a la vez está pasando en Bilbao. Y con todo eso, orain, jende osoa etortzen denia, bukatzean komunian gutxi gora bera, cuando llegue toda la gente, cuando más o menos nos hayamos sentado todas y todos, egingo dugu alako moldaketa txikitxo bat, ¿vale? Beraz, haremos unos pequeños arreglos, ¿vale? A ver cómo nos queda todo esto. Desde hoy queremos que sea silencioso, pero queremos que sea súper potente. Y queremos decir genozidioa stop. Gogoratzen, oso ondo, pazientzia ikaragarria izaten ari izate. Me dicen que a ver si podría ser que nos levantemos todas y todos, ya siento después de haberos hecho sentar, ahora os vais a tener que levantar, y dar 2 pasos hacia la grúa. ¿Sí? Todo el mundo se levanta 2 pasos hacia la grúa y nos volvemos a sentar. ¿De acuerdo? Barkatu, esto parece ya el aerobic de la tele. Zango gara, begiak itxi, isiltasuna mantendu, bakarrikan entzungo dugu musika, eta hortikan grabatuko dugu guztia. Eta
mila milioi esker guztioi. 1000 millones de gracias. Genozidio bat, gure begien aurrean, genozidio bat. Herri baten, bere lurraren eta biztanleriaren suntsiketaren lekuko izaten ari da mundua. Hainbat estaturen eta erakunderen konplizitatearekin. Dagoeneko historiako handienetan dagoen basakile honen aurrean. Iruñetik, tinko, amorruz eta ozen esaten dugu. Ez garela geldirik geratuko. Ez garela isilik egongo. Ez gaituzela konplize izango. Alderantziz. Aurrean izango gaituzte. Aurrean eta Palestinaren ondoan. Palestinako lurrean gertatzen ari dena ikuste hutsa jasanezina bada, zer dokela egunero etxean, sendian, norberekan bizitzea. Egunero heriotzaren eta suntsiketaren zain, egun bat bestearen atzetik. Basakeria honen lekuko garen munduko herritarrok Palestinako genozidioa ahalegina gertatu zenean, historiaren zein aldeetan geuden esan beharko dugu etorkizunean. Eta esan beharko dugu zer egin genuen hura geratzeko. Historiaren zein aldeetan geuden. Historiaren arori ilunetara itzultzea edo etorkizuna defendatzea erabakitzen den bidegurutze historikoan gaude. Gure munduekiko une erabakio batean gaudela jakitun gara. Horregatik, gutxitan bezala, milioika gara, mundu osoan, kalera ateratzen ari garen herritarrak. Badago, esperantza. Asko gara, mundu osoko kaletan. Badago esperantza. Asko gara, mundu osoko kaletan, nahikoa da, esatera atera garenak. Bestelako mundu bat nahi duguna. Gu ere, hemen, Euskal Herrian, Gernikaren herrian, historiaren alde egokian kokatu diren milioika herritarrekin batera goaz. Guk ere, giza duintasunaren simbolo bihurtuen Palestinako herriarekin bat egiten dugu. Eta hemendik, ozen aldarrikatzen dugu. Ez, estatu sionistari ez. Eta bai, Palestinako herriaren eskubidei. Eta gaurko egunen, bereziki, Europar Batasunari exigitzen diegu. Ez dezatela kolaboratu, ez aktiboki, ez pasiboki. Israelgo estatu sionistarekin. Europar Batasunari exigitzen diogu bere esku dagoen guztia egiteko basakiri honekin amaitzeko. Nahikoa da. Entzun dadila mundu osoko herri eta hiriburuetan kalean gauden milioika herritarren oiloak. Gure izenean ez. Hemen jarraituko dugu, genozidioarekin amaitu eta Palestinako herriaren berezko eskubide guztiak aitortu arte. Egiten dugun ezer ez da nahikoa izango, baina ezer ez dago soberan. Entzun dadila Iruñetik Palestinara, lau haizetara gure oiloa. Genozidioari ez, ora Palestina zea! Símbolo de dignidad y aclamamos. Nunca más. No. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.